Jarraian, amaiakoen sariak banatuko ditugu, sari banatzen Xabier Matarrantz, 2000 eta 2003 urteetan jaiotako eskualdeko ikasleek hartu duzu parte maila honetan. Bertsoen ataletik hasiko gara, uste dut inor ez dela etorri, bertsoen atalekok, baina aipatu egingo ditugu, eta bakarren bat balego, aipatutakoen saria jasotzera etorri denik, igo eta jasoko ditu bai. Bi aipamen sari eman dira, eta aipamen sarietako bat Unai Goikoetxean Azabalek irabazi du Italiako gogoetak bertso sortagatik. Beste aipamen saria, Uxue Iruretagoiena Andresentzat izan da aldaketa garaia lanagatik. Bigarren saria, 150 euro eta oroigarria, Euskara gure hizkuntza lanagatik, Mikel Etxezarreta Lasarentzat. Mikeli ere helaraziko diogu saria. Eta lehenengo saria, 210 euro eta oroigarria, irabazlea bertso sortagatik, Patxi Ormazabal Galdosentzat. Laurak bertso saioren batean edo izango dira, akaso. Jarraian, olerkiari dagozkion sariak banatuko ditugu, olerkien alorrean ere, bi aipamen sari eta bi sari nagusi banatu dira. Bi aipamen sarietako bat, non zaude lanagatik, Graxi Elosegi Madariagarentzat. Eta 50 euroko bigarren aipamen saria, Amaia Zeberio Aiestaranek merezi izan du Lerro Paraleloa olerkiagatik. Amaiari ere helaraziko diogu bere saria. Olerkietan bigarren saria, 150 euro eta oroigarria, egunen batean lanari, egilea Jon Kortaberria Lopetegi. Eta olerkitan lehenengo saria, 210 euro eta oroigarria, Eusterik Banu olerkiagatik, Unai Razkin Zufi Aurrek merezi izan du. Eta bukatzeko, hitz lauz sarituak izan direnak, banaka-banaka, ikoko ditugu holtzara. Hitz lauz, 3 aipamen sari eta 3 sari nagusi banatu dira, eta aipamen sarietatik hasiko naiz. Aipamen sarietako bat, 50 eurokoa, Zuri beltzean lanagatik, Maite Arantzegi Milanentzat. Beste aipamen sari bat, Benetako maitasuna lanagatik, egilea Izaro Arrondo Mujika. Eta 3. aipamen saria, La Rosa Zuria lanari, egilea Naia Mujika Arratibel. Hirugarren saria, 80 euro eta oroigarria, Ez gehala, ba gehala. Egilea, Irati Aiestaran Intxausti.
Bigarren saria, 150 euro eta oroigarria, Gerrak lanari, egilea, Ane Aranburu Santas. Eta lehenengo saria, 210 euro eta oroigarria, Salto lanagatik, Naia Aiestaran Iparragirreri. Omenaldin baten moduko zerbait da irakurtze hartzearen narrazioa. Omenaldi bat ametsak egia bihur daitezkeela sinesten dutenei. Eta egia bihur daitezen salto egiteko ausardia dutenei. Omenaldia, familia, etxea, bizitza oso atzean utzi eta salto egiteko ausardia dutenei. Omenaldi bat da negarari eusten dion amari, alaba badoalako, salto egingo duelako eta bere ametsak beteko dituelako. Omenaldi bat aitari, beldur denari, baina bizia emango lukeenari alabak benetan bizitzeko aukera izan dezan, salto egin dezan. Eta omenaldia esien arantzetan kateatuta gelditzen diren galtza zatiei. Esietan behera irriste egiten duten malko eta odoltan den jabei. Naia naiz, 17 urte ditut eta duela gutxi irekin dituen begiak. Sariak baino ilusio handiagoa egiten dit jakiteak nire moduko beste norbaitek hau irakurri eta agian begiak irekiko dituela. Benetako mundu krudelaz jabetu eta agian bere azitxoa jartzen saiatuko dela. Ni zoriontsu izango naiz irakurle baten barruan zerbait mugitzea lortzen dut. Eskerrik asko, Naia. Utzidazu kontatzen zederen jakitea maiteko zaitu dela itxasoaren beste aldea.